PSNek geroa bairekin eta Contigo Navarra zurekin koalizio gobernua osatzeko deia egin dio UPN alderdiari. Pedro Sánchezek uztailaren 23rako deitu ditu Espainiako hauteskunde orokorrak eta dagoeneko posta bidez bozkatzeko epea irekita dago. Landa garapenak 50.000 euroko diru laguntza emango du abere lehiaketak antolatzeko. Naturako eskola zuzenean Iruñako Doña Maiorreko haurrezkuntzako ikasleak karbonero espezie 6 txitoren elikadurara joaten dira, ikastetxean jarritako kaxa kabian txitatuta. Aurtengo Euskal Herriko aizkolari txapelketa nagusiko finala Navarra Arenan jokatuko da. Nafarroko parlamentuaren osaketaren inguruan Ramon Altzorriz PSNeko bozeramaileak adierazi duenez bere alderdiak sendotu dira geroa bai eta Contigo zurekin koalizio gobernuaren arteko harremanak, igandeko hauteskunden ostean. Eta Javier Espartzari eskatu dio EH Bildu baliogabetu nahi badu UPN abstenitzeko inbestidura saioan. Nafarroan eskuina eta ultraeskuina oposizioan utzita sozialistek gobernu aurrerakoi berri baten buru izan nahi dutela adierazi du. Datari zehaztu gabe, naiz eta epe hori laburtu egingo den, uztailaren 23ko hauteskunde orokorrekin eta uztailaren 7ko hauteskunde kanpainaren hasierarekin. PSNek 11 eserlekuei eutsi die foru parlamentuan botoen 20,7 eskuratuta. Sozialistekia 67.000 boto bildu zituzten, 2019 baino 5.000 lauren boto gutxigon. Indartsu eta pres gaude lehenbailen gizarteren beharri erantzuteko lanean hasiko den gobernu aurrerakoi bat osatzeko adierazi du bozeramaileak. Horretarako EH Bilduren edo eskuinaren abstentzioa behar da. UPN buru dela, gobernuaren osaketa bi alderdiekin negoziatzea baztertu du Altzorriz PSNeko bozeramaileak. Gaur asteartearekin argitaratu du Espainiako estatuko aldizkari ofizialak korten desegiteari eta datorren uztailaren 23ko hauteskunde orokorren deialdiari buruzko errege dekretua. Espainiako jarduneko presidente Pedro Sánchezek eta Felipe erregeak sinatua. Behin errege dekretuaz argitaratuta zabalik dira hauteskunde prozesua eta hauteskunde araubide orokorraren lege organikoa jasotako egutegia. Halaber errege dekretuak ofizialdu egin du hauteskunde orokorren data, Sánchezek atzo iragarritako betez uztailaren 23an egingo da bozkak, hau da, araua argitaratu eta 54 egunera. Bertalde hauteskunde kanpainaren hasiera eta amaiera datak zehaztu ditu argitalpenak, uztailaren 7an San Fermin egunean, 12an hasi eta hilaren 21an bukatuko da, 12an. Horrela hautagai zerrendak 15 eta 20 egun arteko epean aurkeztu beharko dira hauteskunde batzordean, alabaina alderdiak koalizioan aurkezten badira epe hori 10 egunekoa izango da. Gauzak horrela, gaurtik hasita uztailaren 23an izango diren hauteskunde orokorretarako posta bidezko botoa emateko eskaera egin daiteke. Hauteskunde hitzordua aurreratzeko errege dekretua estatuko aldizkari ofizialean argitaratu ondoren. Uztailaren 13 arte egin daiteke eskaera, korreosen edozein bulegotan legeak ezartzen duenaren arabera. Erran bezala, uztailaren 13 arte egongo da eskaera egiteko epea zabalik norberak bere nortasun agiri nazionalarekin egin beharko du eskaera, Espainian botoa posta bidez emateko eskaera egiteko. Uztailaren 19 baino lehen, bidali beharko da bidalketa ziurtatu bidez. Landa garapeneko eta ingurumeneko departamentuak argitaratu du Nafarroko aldizkari ofizialean abere lehiaketak antolatzeko laguntzen deialdia. Zenbatekoa 50.000 eurokoa da. Diru laguntza honen xedea da erakusketak, enkanteak, lehiaketak, erakustaldiak edo azokak egitea, aberen hautaketa eta bertako arrazen sustapena bultzatzeko. Laguntza horiek eskuratu nahi dituzten abeltzaintzako ekitaldiak antolatzeko sektoreko entitatek ekainaren 29 arte aurkeztu ahal izango duten eskabidea telematikoen bidez, Nafarroko gobernuaren web atarian prestatutako izapide fitxaren bidez. Deialdiaren oinarria jasotzen duten bezala, hainbat zenbateko emango dira antolatutako ekitaldiaren eta arraza protagonisten arabera. Horrela, erakusketa enkante edo lehiaketaren kasuan, lehiaketa bakarra diruz lagunduko da urte eta arraza bakoitzeko eta bertan 50 euro ordainduko dira buru bakoitzeko Jaka Navarra, Burget eta Potxoka arrazako zaldientzat.
€50 Pirinioetako, Betizuko eta Nafarroko kastako abelgaurrientzat, €20 Euskal Txerria arrazako txerrientzat eta €20 Latxa, Sasiardi edo Pirinioetako arrazako ahuntzentzat. Tokiko jai egun batean zehar egiten diren laginen antolaketari dagokionez, €20 emango zaizkio zaldiari eta behiari, €10 ardi eta ahuntzei eta €10 txerriei. Une honetan Iruñako udala Ornitolan Servicios Ambientales kabinete espezializatuarekin lankidetzan hiriko kabia kutxak aztertzen ari da. Une honetan 281 berrikusi dira eta horietatik 17%, hau da 28 txitak eta arrautzak agertu dira. Azkenak maiatzaren erdialdean, Doña Maior ikastetxe publikoko haur-hezkuntzako ikasleekin egindako kaxen berrikuspenean. Zehazki zentro horretan inguruko kutxak aztertu ziren, horietako batean karbonero espezieko txitak aurkitu zituzten. Beste batean errementari arrautzak aurkitu zituzten eta beste 3etatik 2 utzik zeuden eta batean kabia abandonatua zegoen. Aurrek karbonero ikazkin ale helduek 6 txitentzako janari bila etengabe joan etorriak egiten zituztela ikusi ahal izan zuten, baita nola elikatzen zituzten ere. Esperientzia hori da adingabe hoientzat biodibertsitateari buruzko sensibilizazio gisa babes kutxak eraikitzeko eta instalatzeko udal jardueraren ikasturtearen amaiera. 2023ko lehen seilekoan Iruñako udalak 27 tailer sustatu ditu gaztelaniaz eta euskaraz ikastetxetan, paridorentzako ikazkinak eta errementariak babes kutxak eraiki eta instalatzeko. Hiriko parke eta lorategietako zuhaitzetan jarritako 452 babeskatxaren berrikuspena urtero egiten da, haien emaitzak ikertzeko, garbitzeko eta konpontzeko. Espazioiek ahalik eta okupazio indize handiena izan dezaten, eta zehazki ikastetxen berrikuspena ikasleen laguntzarekin egiten da. Euskal Herriko lehen mailako aizkolari txapelketako finala lehenbiziko aldiz Iruñako Navarra Arena pabiloian jokatuko da azaroaren 1. Hain zuzen, irailaren 16an Donesteben jokatuko den kanporaketako 6 onenak lehiatuko dira Iruñako finalean. Donestebeko kanporaketa horretan 10 aizkolari ariko dira. Joxan Etxeberria Zigatarra, Iker Bizente, Iban Resano Oier Kañamares eta Xuban Kañamares Nafarrak. Gipuzkoako Jokin Urreta Bizkaia, Xabier Zaldua, Odei Ezpeleta eta Julen Gabirondo eta Araban federatua dagoen Álvaro García Segoviarra lehiatuko dira. 6 onenek lortuko dute finalerako txartela. Finalean, 4 kana erdiko, 4,60 ontzako eta 4,72 ontzako enbor moztu beharko dituzte.